ekipoa oso ondo ikusten dugu, egia esan gaur izin de lehenengo entrenamendu, baina talde gaztea da, egia da bebai aurreko igezko temporadako talde bardine dela, baina jokalari barriek etorri direla, gazteak dire, talde gaztea da, baina sentsazio onak deko guz. Taldeari dagokionez, esan duena egiteak, bazkenean blokea berdina da, jokalari berri batzuk etorria, baina basea hor dekogu, eta hori, sentsazioak hartzen, eta lehenengo entrenamenduak teknika hor pizkat baloiagaz, lehenengo blokeak hartzen. Helburu bakar bateko da igoera lortutea. Oin arte beteak indogu helburu moduen kategoria manteni dutea, baina igezko denboraldi ikusite, gauzeko ondo joan ziren eta hori ikusite, aurten esan dugu igoera lortutea izango dela helburua. Da, ekingo diogu horreri. Gainera aurten bik Bai, lehenengo biek igoten dire zuzenean, da gero hirugarrena da laugarrena playoff. Horra.